Datorren azaroaren 7, 8 eta 9 Lurrama azoka ospatuko da Biarritzen. Laborantza iraunkorra eta herrikoiaren urteko topaketa garrantzitsuena. 20. edizioa da urtengoa eta fokoa etorkizuneko laborariengan jarriko dute. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Lurrama azoka hitz egiteaz gain, ostirala izan da asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Omia sandu bezperan, Baigorriko hilerrian bertako hilobiak berritzen ari dira azken 2 aste hauetan. Hainbat eta hainbat guztiz utzita edo abandonatuta zeuden, eta hauen gaineko kudeak eta egiten hasi, eta konturatu gare bereziki hilobi horiek badutela interesa bat. Egan nahi baitu basen apartak gurutzeak edo agi gizon borobil horiek direla, eta gure ondarea osatzen dutenez, helburua da hori dena begitzea, eta hilegia ere batez ere begitza aldatzea, eta begitz euskal hilegi zahar bat bilakarazteko. Horretarako gaian aditua den Lauburu elkartera jo zuten. Eta xantza badugu, zen eta kasualitatez, Lauburun aitzen den pertsona baten familiakoak hemen lurperatuak dira. Orduan bere hilobia baliatu dugu ikusteko nola aterako zen gauza. Bere tindatu dugu, eta uste ginen 3 edo 4 tindatuko ginituela, eta azken finean alderantzizkoa da, zeren eta kriston lana, animaliko lana dugu, eta balitugu 30 bat hilobi tindatzeko, hilobi zahar. Izan ere Baigorriarrek edo bertan sendia duten herritarrek gogo honez hartu dute ekimena. Untsa, xarmanki. Bai, biziki untsa da, berritzia hola zaun da nona den, bai ertion etzen sorek ezaun eta biziki untsa da. Nik untsa atxemaiten du ba, zenta denak handeatiatira eta ez du balio hola ustia. Arrazoin dute. Untsa zartzia denak plantian, garbia denak. Gero behar da jini, ikusterat, hori geoteko tio da. Zaindu behar den ondarea azken urteetan asko galdu baita. Eta konturatu gara ere, 50% desartu izan dela, edo hautsia, edo lapurtua, batzutan saltzen dituzte ere Frantzian eta olako hilobi sakratuak azken finean. Eta hor helburua da, olako ekintzak auzolanak antolatuz, jendeari erakustea hemen sekulako ondarea badugula, gure sinesmenekin lotuta, gure izaerarekin, eskualarimarekin lotutak, eta hori babestea eta segitzea. Hilerri honen kasuan nagusiki 19. mendekoa den ondarea. Gure iragan eta nortasunaren testigu. Irudiak haintzetan edo giristinutasunetik heldu dira edo paganismotik, eskual mitologiatik. Horregatik atxemanen ditugu haintzetan eguzki sainduak, atxemanen ditugu bihotz sakratuak edo sainduak, atxemanen ditugu Maltako gurutzeak, hemen Maltako zaldunak hemen zirelakotz ere, Lauburuak, noski egotak, izagak, baskoiak izagak ere, oilagak ere eta olako abereak, badira gauza harrigarri batzuk. Olako hilobi esker, hemengo historia eta ikasten alda. Eta Baigorrin egin duten modura prest dira beste herri batzuetan ere laguntzeko. Aski dute deitzea eta laguntzeko prest bai tindatzeko, erakusteko nola tindatzen diren, zeintzuk diren teknikak garbitzeko, tindatzeko, eta ikerketa lan bat egiteko zenta bada ere helburu zientifiko bat antropologiari begira. Orduan deialdia zabaldua da bai. Bai ipar eskualegian, baita hego eskualegian ere noski. Gure memoriaren gordailu izaten jarraitu dezaten. Datorren azaroaren 7, 8 eta 9 ospatuko da Lurrama azoka, laborantza iraunkorra eta herrikoiaren urteko topaketa garrantzitsuena. Bihar ere laborari lemapean, fokoa etorkizuneko laborarien jarriz. Badugu gure ereduak iraundezan, laborari eta besoak beharko ditugu bihar ere. Nire ustez geroa asmatzen ari girelarik bai Euskal Herrian, bai laborantzan, gizarte galdera bat da. Zinez, denak hortan sartuak gira, jale gisa, kontsumitzaile gisa, mendizale gisa, zinez, jende guztien galdera da. Maiz erraiten dugu ez gira hain gaizki, baina hobeki izanak gira, eta segitzen dugun norabidea ez da onerun zabian. Beraz, egoera janguragarria da, eta gure sailak edo laborantza munduak bat ditu erronka biziki importantak, bereziki belaunaldien berri
zearen inguruan. Izan ere lanbidea erakargarriagoa egitea da erronka nagusietako bat, eta oso garrantzitsua atxematen du Elena Gerrek aurtengo gazamak, familiatik jaso ez duen etxalde batean instalatutako gazte emazte gisa. Laborariok dugun bizia nolakoa dugun, gogoa sortzeko besteri, eta egia da zailtasun handiak ditugula. Zinez handiak, nik nereak ezagutzen ditut landaregintzan aldaketa klimatikoarekin ditugun desafioak, ekonomikoki paka batek ez gaitu bate laguntzen, zenta ere tiki-tikiak ditugu. Gure realitatea berdugu hobetu gogoa sortzeko besteri. Eta hori zinezko galdera bat da egungoa, ari gira politikoekin eta lanean, baina hori berdugu zinez indartu. Lan zama aldetik ere gaztek ezberdinki gauzak ikusten dituzte, behar bada soldata aldetik ere dira gauzak gogoetatzeko soldata edo ofizioa ere gehiago bizigarri izan dadin. Aurten 20. edizio ospatuko da eta Euskal Herri osoa izanen da protagonista hau da 7 probintzietako mozkinak eta laborariak izanen dira presente. Manera berezian ere markatu nahi izan dugu, beraz eskolegia horretan ezariz, eskolegiko lujaldea edo egia, eta beraz 7 lujaldeak ordezkatiak izanen dira, eskualde ezberdinetako laborariak hor izanen baitira bereziki merkatu gunean, eta beraz laborariek beren mozkinak argitan emanen dituzte, baina eskualegian ere diren AOP-ak ere aintzinean edo horretarazin izan ginituen. Momentuz, behiak azoketan egotearen debekua datorren astera arte luzatuko da, beraz, behiak eta animaliak bertan egotea aurre ikusten da une honetan. Dermatosia eritasun hori dela eta hor badira beraz zirkulazione edo ibiltzeko debekoak eta iparaldeari doakionez orain arte datorren hastean gauzak argituko dira, ikusiko beste hastean behiak ikarrarazten alko ditugun iratirat edo bez. Etxeko ekoizleen merkatua, mai inguruak, demostrazioak, bazkari herrikoiak eta bar luze bat. Tokiko laborariak sustengatzearen garrantzia ezagutarazi nahi diote publiko zabaleta anitzari laborantza eredu herrikoiaren festa handian. 3 egunez, gizartea eta laborariak elgar konektatzen giren. Eta ez dira hain ardura gertatzen olako momentuak, jendea heldu da galderekin, nahi dute ezagutu, ulertu, fezinez aheman hortako den egonaldi bat bilakatua da. 25.000 lagun inguru pasa ohi dira azokatik urtero. Hortzirala da, eta asteburuaren atarian beti bezala zenbait hitzordu, gomita, eskuinta ezkerri biltzeko. Aitor, zurekin hasiko dugu, hilak gogoan, harimen gaua izanen dugu, Halloween alde guzietan aipatzen da, menan guk ere badugu egiazko besta hemen Euskaldunek. Bai, ala da, galdu zen hau, 20. mende erditsu horretan, baina pixkanaga berriz berreskuratzen hasten garena, tradizio luzea izan duena gurean, hilak gogoan izateko, eta udazkenetik negurako trantsizio hori nolabait markatzeko ere bai, Frank, naiz eta gaur, begira, une honetan dugu negura sinesgaitza diriduen negura goatzela pentsatzeare esan bezala, zudiozun bezala 20. mendira arte gurean tradizio luzea izan zuena, hildakoa gogoan izateko, gero telebista eta filmetan estatu batuetan oso ezagun eta asko garraiatu den Halloween festa hori, baina berriz ere gure errotara bueltatuz martxan duguna eta gaur hainbat eta hainbat hitzordu izango ditugu Ipar Euskal Herri guztian zehar, baina fite batzuk aipatzearren, hemen lapurdiko batzuk aipatuko izkizuet, arratsaldeko 4:00, beraz segituan hasiko dira Endaian, Kanbon eta Urruñan, pixka bat lehentxiagoa azkainen arratsaldeko 4:00, Basusarren 6:30 eta hemen Baionan arratsaldeko 7:00. Joaldunak, kale jira, sustoak, izuak eta gure hildakoak gogoan izateko parada, hemen bertan adibidez Baionan arratsaldeko 7:00 eguzkia sartuta, egun arratsalde ederra pasatzeko aukera, Frank. Ederki, Aitor, mil esker eta besta pixka bat egiteko musika ere behar da, eta hori da, zuk nerea proposatzen diguzunak? Hori da, Karma taldearen eskutik gaur azparnen gaueko 9:00 eskainiko duten kontzertuarekin. 2023an Lapurdiko eta Baxenafarroako 3 lagunek sortutako taldea da, errok giroan murgiltzen gaituen taldea, dirudienez izeneko 2. diskarekin bira egiten ari dira, aurkeztuen bira, gure saioan ere aurkeztu ziguten diska
eta apirilean, eta dagoeneko ikusi ditugu Donibane Garazin, Azkainen, Donapaleun, Suskunen eta Hortzaizen. Eta Baionan ere izango dira azaroaren 14an, gaurkoan esan bezala, Azparnen gaueko 9:00 goiti. Karma taldean zuteko parada izanen dugu, baina lehenago egon, ze bertsu xapelketa Xilaba laster hasiko zaigu, hori ondoko asteburuan, bidarten, eta urtahilaren 30 arte izanen da gauza frango, finala jokatu arte herri, baina lehenago, eta bihar berean, Ezpeletenean Larzabalen Elisabete Etxandi alde batetik, eta Ira Aizpurua, biak kantari, buruz buru edo elgarrekin, gai emailea Salbat Altzugurai izanen dugularik, eta hori itzordua erran bezala, bihar Ezpeletenean Larzabalen arratseko 8 horrenetan, eta bagoaz, bertsurik ez dugu emanen, kantua, orain, Karma taldearekin asteburuan.